Egunon, Naia eta Ekihotz gara, Lemoizeko gure esku dagoen arduradunek. Eta, etorri gara Bilbora egun hontan, ointxe berton amaitu dugu oihalkatea, eta, izateko oso ondo egonda, oso jende pillo etorri da. Eta, hasikeran antolakuntza arazo apur bete eduki dugu, azkenean dana edertu urten da, giro politxe, jende pilloa, eta, espero genduna, ondo pasa dugu. Gainera herrian bere jendek parte hartu dau, Lemoizen egin dugu zainbat ekintza, oihalarena, bideoare egin dugu, eta argazki bat ere atera gehiago oihala baituta zoenean, eta jende askok parte hartu dau. Kontuan izan da herri txiki dela bat, jendea gehiago joan altzen, baina ondo egon da, eta Martitxenetik aurrera, espero dugu jendek kontzientzate edo hartzez zer dan hau, eta aurrera jarraitze eta ez lotute hemen bakarrik. Hori da, hemendik Samamesera, Samames bete eta hortik aurrera.